Argiaren podcastak. Egonarria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egonarria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Menda Bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Kaixo ongi etorri, gure Menda Bikoitza podcastaren beste saio batetara. Hemen gaituzue mikrofonoetan Garbiñelarrea eta Eneritz Arzailuz. Kaixo Garbine eta kaixo entzule guztiei ere. Hori da, gaurko saioan udazken giroan jarraitzen dugu, eta udazkenari begira baliabideak eman nahi ditugu. Erromeroaren inguruan irakurri dugu albiste, deigarri bat, ez? Eta badirudi, hain arrunta, hain ezaguna, eta, ausartzen aizetera gure artean gutxietxia den landare hau, beste begi batzuekin ikustea nahiko genukeela. Albiste honek esaten digunarekin seguru asko beste erabatetara begiratuko diogulako. Berarekin egingo ditugu hainbat erabilera, baina saiatuko gara ohiko infusioetaz gain, aho zapore goxoa emango diguten sukaldeko, prestakinak, errezetak eta prestatzea erromeroarekin. Hortan saiatuko gara. Tartean, Iruñara joango gara. Iruñako ibaietan gertatzen ari den fenomeno bat, eta esan bakarrik Euskal Herrian beste hainbat lekutan ere gertatzen ari baita landare exotiko inbaditzaileen arazoa, ez? Eta tartean begira ipini gara ea hor inbaditzaileak diren espezie hauen artean sendabelarrik ote dagoen. Eta, zeri deitzen zaion inbaditzaile, zer den bertako, honen inguruan ere badago, hizketarako gaia badago, eta horretaz aritu nahi dugu. Beno Garbine, hemen gaude, bigarren denboraldiko bigarren saioan, eta aurrekoan filosofatzen aritu gintunan. Schrödingerren katuarekin. Hori dun, hildako potentzialak, bizidun potentzialak, landarei buruz aritu gintuna, baina hori hildako pertsona potentzial, eta bizidun potentzial nahikotxo. Izugarria genituna, niretzat, ez dakitze ibilbide ingozune honek entzule zenbaiten buruan, ez? Baina gure buruan egin zinan ibilbidea, nola liteken hilda urteetan egon den hazi bat, gero biziaraztea, ez? Eta, gizakiaren ekintzaz dun, hiltzea, lehenen da bizi eta gero biziaraztea. Eta, Schrödingerren katuaren, gaiura, ez? Nola da hori, zer dago, bizirik dago edo hilda dago, ez? Hori, ez dakigu. Hori dun, eta pixkatari gaitun, ez, gizakiontzat guretzat ibiltzen ditugun hitzak landaren bizimoduan, behaien ingurunean sartzen, eta gaur arruntasunari buruz, arrunt izateari buruz, ze askotan dinago, ez, joera hori arrunta dena, asko dagoena, merkea dena, gutxiesteko pertsonetan ere, ez? Berezia ez dena, normala bazara. Eta zerbait berezia izan behar du batek, edo in behar du zerbait, normaz kanpokoa, ez? Eta, hontan gure klabeak ditun hauek, eta gizakientzat erabiltzen ditugunak, baina oharkabean landaretara ere eramaten ditugunak, eta guk landareak irakurtzeko daukagun erarekin din zer ikusi. Azkenean, ez gaitu nahi besteari landaretaz, baizik gutaz, gure buruaz. Eta erromeroaz, horregatik arituna dinat gaur, hasteko esan erromeroa Rosmarinus officinalis hartuko dugula izpide,
Baina, hau ere gutxi dela botanikoek izena aldatu diotela. Hau da, niri hau ikaragarria iruditzen zaian botanikan oraindik aritzea, ez? Landareak ondo katalogatuta aldaude, ez landare berriak, baizik lehendik katalogatuta ditugunak egoki kokatu alditugu bakoitza bere lekuan o bere familia botanikoan. Eta orain ikusi dine ez dela Rosmarinus officinalis, baizik Salvia rosmarinus. Orduan, beira ion, gure duela 2 urte ateratako liburuan, baina errata bat zeukanagu, eta hori zuzendu behar deinagu. Orduan, inorrez dela harritu ez naizelakoari Salvia bati buruz, baizik Rosmarinus officinalis izendapena gaur egun Salvia officinalis izatera pasa dela. Bueno, zuzenketa hau eginda, bai, eta errata onartuta. Badazpada. Botanikoen humildadeaz ere zerbait esaten din honek, eta jakintza establezitu finko hori ez, 5 mendetan izan dena, ez da gutxi, 5 mendetan Rosmarinus officinalis izan dena orain aldatu egin dela. Bueno, baina albistea ez da hori, albistea erromeroaren inguruan badezirudin nola baratzan daukagun askok ez, edo lorontzi batian, edo esango dinat, izena ezin esango dinat, hainbat kanposantutan itxiturak egiteko espelaren lekuan ipintzen dela. Eta badela, zuaiska gisa erabilia, udaletxe askok bere herriko rotondetan ipintzen dutela. Orduan, jendearen paisaian dagoen zerbait dun. Noski badun landaren melifero bat erleak elikatzen dituena, orduan nik dena bere alde zeukanate esateko. Baina, ikesan dunan hortan, hortara jungo naun, oso arrunta dun gure artean, oso ezaguna dun, eta zeukan hau joera pentsatzekoa, zerbait oso arrunta denean, oso ezaguna denean, ez dela inona izango. Horik ez din zentzurik berez, baina, eta hontan marketingak din ardura hundila, ez, marketing berde bat ere badagoelako, zerbait kanpotik ekarria bada, ez bada horren ezaguna, guk ez badugu gure paisaia kulturalean hori identifikatzen, hori hobea dela. Ordaindu behar bada. Dudari gabe. Zer merkatua sartzen duen, hori da. Negozio asko sartzen ditu nor. Hori den. Hain justu hori dun gaia, diru kontu bat dun, eta ez gaitun jabetzen atzerriko leku hartan, ez, landarea handik datorren leku haietan, haientzat, guretzat bezina arrunta den landare bat eta zari garela. Orduan, urrutiko intxaurraka malau berriz ere. Gertatzen du, erromeroarekin dena badakigula uste dugu nontan, ez? Alegia, zirkulaziorako da ona, hilea indartzen du, askorentzat antioksidatzailea handi bada, gaztetzailea izan liteke, hau da, jakintza itxia balego bezala, dena dakigu berari buruz. Eta gero bazion beste topiko bat, sendabelarrak ez diala ikertzen, ez? Sendabelarren inguruan, hori antzinako jakintza bada, gure amonena, edo sorginena, ni honeken sorduri jartzen naun, ez delako gala. Oraindik ere landaretan identifikatu ez ditugun, da ezagutze ez ditugun konposatuak eta elementuak daudelako. Eta haudun kasua, erromeruaren kasua haudun. Orduan, begiraion zer den historia nik itzaldi askotan esan izan dinat, guri te berdea eta te berdearen inguruan esaten diguten hori, hau da matxa adibidez, ez? Azken karrasia hori duen, matxatea duen, ez daki nolakoa, noski beti hemen izuarekin da bildurrarekin jokatzea errentagarria duen, hau da minbiziari aurre egiteko balio du, inflamazioa jaisten du, hau da matxa hartu behartzen nuke. Bueno, nik esan hori ninan ikusitan te berdeak, ez, Camellia sinensis landareak zer duen, ez, antioksidatzaileetan, flavonoidetan, zerrendatu ezkero eta aldamenean erromero jarri aldea hondurik ez dagoela. Orduan, guri ez diezagutela saldu alako pagotxarik hemen badukagulako landare bat hori egiten duena. Baina, nunbait nahi dinagu berrizalea gaitun, eta nahi dinagu baita zerbait sinestu maila hortakoa, ez? Kanpotik ekarreko digutela. Eta gauza bera gertatzen du baita kurkumarekin, iasiai Indian, ez? Mendetan erabili duten landare horri buruz orain sekulako gauzak esaten. Ez du sinesgarria nunbait, ez? Gizakiaren pentsamoldean zea hau. Orduan, albistea zer dun, badela sustantzia bat te berdearen inguruan, ez, aipatzen dena, eta ez dizkina termino, berba zantarrak esango dina, termino, niri zantarrak itezaizkian esateko ere, baina badun ikerketan ari denarentzat oso garrantzitsua, epigalokatekina gelato izeneko sustantzia hau,
oso gutxi aurkitzen dinagu naturan, oso gutxi aurkitzen dinagu elikagaietan. Eta badun landare oso interesgarria gorputzean antura kontrolatzeko, eta baitare ikusi dun erradikal aske zenbaiti erasotzen diela oso modu nabarmenean, eta minbiziaren proliferazioan baduela paper aktibo bat. Ikerketa hau aurtengoa dun, eta begira zer den Asian egina ziagon. Hemen 3 zientzilariren izenak etortzen ditun, Marion Man Jing Chang, Chi Tang Ho eta Xing Yi Wang. Orientalak denak, ekialdekoak. Eta beraiek ondorioztatzen dutena dun, hain justu, nik itzaldietan esaten nuena alako, oinarri hau izan gabe alegia, zuk te berdeagandik nahi duzun hori den erromeroak emango dizu. Eta behiraion, hori esatera, etorri behar diten Asiako 3 zientzialari, ikertzaileek. Eta neurdu ginen adibidez baita ere azido karnosikoa, eta oso interesgarria dun zertaraino den antura tratatzeko gai, ez? Orduan, nik proposatuko niken, etxean askok izango duzue teberdea, ez? Dozein formatotan, eta romeroa, biak nahastu eta hartzeko biak hemendik aurrera. Eta hori oraindik eta potenteagoa izango duen? Biak nahastu eta hartuz gero? Biek dutela elementu ezberdin eta indartsu hauen maila un bat ez, eta maila biodisponible bat, hau da gure gorputzak baliatu dezakena, orduan biak hartu ezkero interesgarria duen. Esan beharra duen baite berdeak eta bai erromeroak biek tensioa igo egiten dutela. Orduan, hipertensioa baldin badago ezin duen, baina tensio baxuarekin arrastaka bizigaren asko nekatuta, hortarako interesgarria duen. Eta gero, zirkulazio orokorraz gain, burmuineko zirkulazio hobetzen din bereziki. Orduan, karga mentala duten lanetan, interesgarria duen erromeroar hartzea. Niretzat, adiez, bertsoari txapelketa baterako, hartu behar kafea etzion gaizki, baina kafeak badin nervio sistemak itzikatzeko eragin hori, honek ez, eta lortuko liken antioxidatzaile efektu oso on bat. Berez gaztetzailea dena. Erradikal askiak ditun gu oksidatzen zahartzen gaituztenak, hau kontrako norabidean zien. Talen behiratu dinagu, isolatuta elementu hau ez, epigalo katekina gelato hau, hilabeteko tratamendua ikusi dinagu 40 eurotan. Eta erromeroa etxe ertzean. Orduan, erromero hori mesedez eta favorez lorategin, baratzean, lorontzian, bildu, moztu, lehortu, urte osoan ematen din honek ez duen galkorra, ez hotzakin, ez beroakin. Orduan, hori infusiotan hartu, ez? Eta, esango niken usteko txorakeriak, ez? Txorakeriak eta haizea buruan edukitzea, pentsatuz atzerretik ekarriko digutela, sekulako pagotxa sendatzailea, eta bitartean gure herriko rotondan zeukanagu. Menda Bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Arrunt izateari buruz, gauza arruntei, gauza urri eta oikoei buruz hitz egin dinagu, eta esan dinagu ari garela pixkat gizakion artean, jendartean ibiltzen ditugun hitzak landaretara ekarri nahian, eta azken aldean badun hitz bat ez genukena horren beste entzun nahi, inbasioa, inbaditzaileak, hori esan da noi, herri alde, edo, estatu zegin nola deitu, Israel etortu zaigu burura. Juten zaigun burua, ez, ara? Orain landareetara ekarriko dinagu, landare inbaditzailei buruz hitz egingo dinagu gaur. Lurrez hartu, dez, gauza duen gu ari gaitun hemen, berriro ere terminologia hau erabiltzen landareekin, baina terminologia gure jarreretan ziagon, ez? Edo potentzia inbaditzaileak eta olako gauzak, ez? Eta inbaditzaile hitza bera. Bira, lehentxeago erromeroa aipatu dinagu, erromeroa ez duen berez hemen jaiotakoa, Labiada familia guztia, Lamiacea familia guztia ekarria dun nunbaitetik, eta hor zeuzkanagu salbia, menta, asko, ez? Pentsatzeinat, akaso duela, hau, gutxi gora bera 6 bat mende, 7 mende, ona ekarri zenean isurialde mediterranearretik Euskaldunen bat izango zela kexa, ez? Osea, zeiten du landare honek hemen.
Orduan, biodibertsitatea galtze hori eta fenomeno bizi bezala ikuste hori ez dinagu bistatik galdu beharrez. Eta hemen gaia dun, albistea, aurtengo udakoa duen, aurtengo abuztukoa, Iruñan nola induten Arga, Sadar eta Elortz hiru ibaien inguruan halako ikerketa bat, ez? Eta bertan, udalak martxan ipinitako proiektu badun hau, baina Erruna 2025 proiektuarekin din lotura, eta dun ibaien inguruan dagoen bioanistasun hori zaintza helburu duen proiektu bat. Eta proiektu hortan bertakoa den flora berreskuratzeko alegin bat zeagon, ez? Ikusten delako badirela Euskal Herrian ere, beste hainbat leku, beste ibai inguru asko, potentzial inbaditzaile handia duten landarek bereganatutako espazioak, ez? Orduan, hemen Arga, Sadar eta Elortz inguruetan jendearen parte hartzearekin, eta hau nahiko niken azpimarratu, badelako biomaratoia deitzen zaion ekimen bat, ez? Eta hau berez Kaliforniatik datorren Coloradoon martxan ipinitako proiektu badun, 50 herrialdetan egiten dena, 700 bat hiritan egin duen da Iruña dun hauetako bat, biodibertsitate hiritarra eren argazki bat egin nahi duen. Gu beti pentsatzen denagu biodibertsitatea eta jendeak natura eta esaten duen beti mendia esaten duen, baina hau hiria duen, ez? Eta hirietan ziagon baita bioanistasun handi bat. Orduan, berez proiektua izan duen jendiak argazkiak egin, audioak jaso, eta hor landarekin izan duen berez egindako lana, baina landareaz gain bai onjoak, bai animaliak egin duen olako bilduma bat ingurune urbano honetan, eta iNaturalist plataforma digitalera igo dizkine. Orduan, hortik abiatuta udalarekin batera, eta auzolanean jendeak egin duelako hau, joan ditun ikusten zein diren, ez? Ze landaretaz ari ganen. Eta zerrenda 17koa dun, 17 landare. 17 landare, bai. Inbaditzaile. Eta ez dine ematen, esatu, 17 zer da ez? Baina 17 horiek bakoitzetik zen badagoen, eta hor lupa ipini behar duen, 17 hauetako bakoitzak zeri ez dion usten azten. Hori izan berdinan, inbaditzaile esan nahi din, berak leku asko hartzeaz gain, beste askorik kentzen diela. Hori duen. Eta bazakin hau zenbati kentzen dien? Hori duen gakoa. Ez dakigulako zertaraino ari diren lurra espazioa bereganatzen, eta hor berez lehendik, egon beharko lukeen hori, zein zen eta ze mailatan zegoen. Orduan, hemen netzat kuestioa bi zatitan banatu beharko geninake dun. Hemen ikusten den hontan, paisaia hontan dagoena ez da berezkoa, esan behar duen inbaditzaile hauek ere ez diela zerutik erori, hau gizakiak ekarritakoa diela. Hori izan behar nian, pixkat moralista jartzea izango du, baina bazauden landare onak eta txarrak, zintzoak eta gaiztoak, bai. Edo erabilera dun. Guk erabiltzen dinagu hori nahi dugulako gure buruan egiten dugun konpartimentazio hori eta pertsonekin egiten dugun konpartimentazio hori akaso infantila irudiena, baina nahi gabean beti automatikoki sortzen zaigun hori landareetara eraman. Niretzat, ona txarra gaiztoa txintxoa, noraino jutea daukagun, ikusi behar den egiten ari den hori benetan ze ondorio dituen gertatzen ari den fenomeno horrek. Orduan ikusten baldin badinagu hemen 17 hauetako zenbait daudela ez dakizen milaka ale adibidez. Eta eremu oso zabalak hartzen dituela, ia monolaborantza bat dirudila, ez? Eta hor azpian, ez, berez lehendik zeuden hoiek galdu egin direla. Hor zea honeretzat gakoa, ez? Eta hau askotan pentsatu hori dina dela, komatxo artean Amerikaren konkista bezala, ez? Kanpotik joaten duen jende multzo bat, eta ura bere ganatu iten din, gogoak ematen diolako. Hola, lurra huian erea da, ez? Eta zu hor lurra hortan zaudena, egon isilik, suntzitu ingo zaitut, akabatu, hilingo zaitut, zure ondarea nahi dudan hori neure ganatuko dut, eta gainantzekoak galdu da dila. Hor, hizkuntzekin pentsatzen dinagu, baina makina bat gauzakin, ziagon hor galera maila undi bat, ez? Landarekin antzeko fenomenoak ikusten dizkinagu. Niretzat polita dun begiratzea, 17 nundi datu zen. Eta bitxia dun,
Asia, ikusten dina Txina, Japonia, izenak, Abiz bat duen Japoniako astigarra, Txinako agrazejoa, Sudafrikako lore laranja duen beste landare bat, ia danak ditun ekialdekoak, baina baita ere Afrikatik ekarritakoak. Bitxia dun, Ipar Amerikakoren bat ere badela, gu inbaditzera joan garen lekuak direla. Bueltan. Datozela. Bai. Hau karma. Txakinat, baina deigarria duen, nondik datozen, ez? Eta gero, 17 hauetatik, banaka begiratzen nahitu naun, euskeraz izenik baote duten, bueno, ez da bat ere. Bueno, bat bai, molorrika aurkitu dinat akantuz moli zentzat, eta hemendik ez oso urruti ez, lasarte inguruan ikusi izan dinat, adibidez, garoa ordezkatzen din. Bueno, arbola ditun. Bazagon, sendabelarrik bazagon, 17 horien artean? Etzeagon. Eta hau dun, banaka hartu nuen lan bat aurrekoan, 17 hauetatik zuaitz edo zuaiska ditun ia danak lau izan ezik. Orduan, lau hauetatik bat, Berberiz Juliana, hau dun, beste baten urrutiko lengusina bat esango dinagu, eta beste hori dun medikuntza tradizional txinatarren erabiltzen dena Txinan. Baina hortik aurrera etziagon hemen. Botikatarako erabileraik ez daukagu batekin ere. Eta hori zergatik den, airean utzi behar. Bat zirudin balio ornamentalagatik ekarretakoa direla, hau da begietarako ederrak zirelako. Eta gero zabaldu entzaizkigula. Eskuetatik juntzaigula gaia. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eu zen. Beno, eta erromeroa zizketan hasi dinagu gaurko saioa, erromeroa dunaste hontako sendabelarra, baina nik ja pista batzuk aurretik eman dizkidan, eta ja badakidanez, lotu nahiko nian, lehengo orain dela 2 aste hitz egin genuen udazkenean, nola hilea txepeldu goizaigun, ahuldu, erori, ostajea, esaten genian ez, nola zuaitzei lorea, ostoak, erortzen zaigula guri hilea, erromeroa badun hilea indartzeko... Bai, badun, eta tradizioz erabilitakoa dun, bazauden hainbat txampu, ez? Hilea garbitzeko adinak, eta erromeroa hortarako ipintzen zaienak. Zeon hemen inguruan baita ere ohitura bat orain, berria dena olio esentziala erabiltzekoa, baina olio esentziala behar bezala diluitu gabe edo zuzenean ematea buruko larrua zalean, behar bezala diluitu gabe esan hainat uretan, hoi dena praktika txarrak ditun da ez ditu nahin behar. Praktika hon bakarra oliotan nahastea dun kasu hontan. Hala ere, nik ez dinatuzte olio esentziala behar denik, infusioarekin egin dezakegulako. Eta erromeroa hain indartsua ugaria izan da, eta gure artean hain emankorra, esango niken, kimatzeak ere hone egiten diola, landarea aireztatu egingo dugulako, berritu, eta indar berriarekin birsortuko delako udaberrian, ez? Orduan bai, hilea indartzeko erabili izan du. Nahi justu mikrozirkulazioa betzen din, zirkulazioa badun elementu garrantzitsua. Azeri guztanak mineralak ematen zituen bezala, pentsatu behar denago 3 hilabeteko ziklo batean hile txiki berri hori folikulotik atera eta jaio ingo dela. Hortan, horri jaiotzerakoan indarra ematen bazaio, orain aula, txepela eta, ikusten dugun eroria koipetsua, hile hori justu kontrako norabidean, beste ezaugarri hobeago batzukin jaioko zaigula. Nik egingo niken litro bat urra adibidez, nunda batek ez daukan gerrirainoko hilea. Ala bada, 2 litro ipini. Bai, orduan, litro batean ipini 4-5 koilarakada haundiak, zopakoak, hau ez delako edateko, orduan inberdineko infusio bat konzentratua. Batzeon jendea ipintzen dituna 30 gramo, hori belardendako poltsa badun, edo bi poltsa, eta esango dinat 2 zertarako, 50 gramotik gora, ja infusio horrek sekulako kolore iluna duelako, ez? Orduan, hau dun hilea garbituta gero, infusio hori epel, oso bero ez, baino epel, hilean ipini eta masajea ematea, larruazalari. Garbitu ondoren. Larruazala igurtziz eta hilea... Eta gero horrela utzi. Usai atsegina din, etxeagon hori urberritu beharrik, aklaratu beharrik, orduan niretzat hor ja lehortzeko moduan, edo bestelako zerbait ematen bada puntetan, edo hilea egokitzaileren bat, erabiltzea bat zeagon.
Gauza dun, hau astean behin egitea nahikoa dela ila indartzeko. Baina, egin beharko liken 5 eta 10 aldiz, ez? Ikusten jagu 2 hilabete eta idealki 3 hilabete bitartean egin beharko litzatekela astean behin. Bai, garbitu aldi batean, hori eman. 50 gramotik gora ipinezkero, alegia 2 pakete edo hoiek ditun 6 bat koilaraka da haundiak, ondo betiak, infusio oso iluna dun, eta gaztainkara koloreko hileai kolorea ematen zion. Hori galdetu behar nian, ibili naun ikerketa lanetan, Wikipedia dun nire ikerketako iturri nagusia, eta bueno, erromeroari jartzen zizkion 1000 erabilera, 1000 onura, eta horietako bat, hileari lotuta, badun kanei aurka egiteko, kana gutxiago izateko oso ona dela eta trikimailu ona dela erromeroa hilean ematea. Hau, zehaztu behar duen, ez dela ez sortzeko, sortu berdin ingo duen. Hau da, bati hile urdintzen hasi baldin bazaio berdin diozea adinetan, hileak jarraitu ingo dula urdintzen, baino... Ez dago erremediorik hori frenatzeko. Asmatuko dine, airi ditun, hori asmatu nahian. Batzuk esaten kobre mineralaren gabezia ote den, ez zion oso garbi, ez? Baina bai ikusten duen faktore genetikoak ere badirela hemen tartian, ez? Zaik ikusi behartun ire familiakoak noiz eta ze eratan, ez? Urdindu zitzaien hilea hor... Estresari ere asko egozten zion, hilea urdintzearena, ez? Hori, tamalez, baina Auschwitzen ikertugunan. Hau da, urrengo egunean fusilatu behar zituztela esandakoak, baditun 100 batetik bestera kolpetik hilea erabat. Bai? Bai, erabat. Esperimentu horiek eginak bazeuden estres faktorearekin erabat, lotutakoak. Orduan, gauza duen hemen, hilea garbitu ondoren, alako landare kopurua duen infusio benetan indartsu hori eta pigmentuz oso kargatu den horrek hile urdindua ingo dula ondo kubritu. Temango diola kolorea berak duen kolorea, hau da kolore gaztainkara bat. Iluna. Hile beltzarentzat ondo, irea eta nerearen moduko hilearentzat ondo, gaztainkara, baina norbait hile horia baldin bada. Ez egin hau. Ez egin, egin, baina gehiago ez duzu egingo, behin ingo duzue, hileari zikin kolore derra emango diolako, hile horiaren gainean, ez talako bat ere kolore polita izango. Eta hile zuri erabat, urdindua duen horri, orain gutxiago, zikin kolore bat erantxiko diolako. Orduan, kasoidan ez egin. Hile beltza edo gaztainkara duten pertsonek, nahi badute, proba ezatela, besteek Bestentzat pentsatuko dugu beste zerbait, baina momentuan hor geldituko gara. Besteak lasai bizi, estres gutxirekin. Baitare. Eta horrela kana gutxiago. Baitare. Erabilera, sukaldera eramango du gai hau. Hau da, infusioak eta askotan ditugu hemen izpide eta hori terapia egiteko modua da, baina, jatekoari begiratuko diogu. Niri, deigarri egiten zaidalako batek bidaiatzen duenean, nola famatzen duen Grezian jan duen oilasko ederrura erromeroa zeukana limoiarekin, eta etxean hori etzaio burutik pasatzen. Edo, Italian jandu alako plater gixatu ez dakizen olako txerrikia adibidez, ez? Eta erromeroa zuen eta zeona, edo ospin bat erromero zaberastu eta hori ez du etxean egiten. Eta oso erresa da. Eta injustu, lehen aipatu dugun antioxidatzaile indartsu hori ez baita uretan bakarrik bizi, ondo bizi baita bestelako 2 mediotan ere. Eta bat da olio vegetala, eta bestea da ospina, sagar ospina. Orduan, ikusten dena da, oliba oliotan erromero adaxka bat sartzeak, adaxka ostoaz gain, adaxka bea, olioaren oksidazioa geldiarazten duela. Hau, Lucia Redondo Cuevasek egindako doktore tesiaren zati bat izan zen, benetan deigarria izan zena, berez olioaren oksidazioa geldiarazteko gehigarri kimikoak ipini izan direlako, konservazioare begira, hori erromeroarekin egiten zen. Ikusten dena da, hortaraino da antioxidatzailea, olio horren oksidazioa geldiarazten duela. Baina, gero bere elementu konposatu interesgarri hauek liposolubleak direla, hau da, oliotara ongi pasatzen direla. Orduan, sukaldean eukitzen ditugun, entxaladarako, kristalezko ontziok olioa dutenak, edo olio botila bat erosten duzuenean, ipinian osorik berdetan adaixka bat.
Zergatik berdetan? Baditulako molekula aromatiko asko eta olioak horiek ondo xurgatuko dituelako. Orduan, horrari gara, izaera dun olio bat prestatzen, niretzat, adibidez, guakamoleari ipintzeko, ensaladarako, gordinetan erabiltzeko oso ederra, baina baita ere, sukaldean, eltzekari bat prestatu behar baldin bada. Gustatzen zait, antioxidatzaile lan hori berdin-berdin egingo digu. Eta ozpinetan aldiz, lehortu berri sartzen badugu, deshidratatuta, landarea dituen mineral, hainbat flavonoide ikusten da, ozpinak ondo xurgatuko dituela. Eta ozpin horri ere aroma emango diola. Orduan, hemen modenako ozpinak eta modan ipini ziren, ozpinak aromatizatzea ere ipini bergenuke modan. Hor badagoelako ozpinaren konsumoa ez da infusio baten tamainakoa, baina konsumo txikia izan arren, ozpin hori ari delako bere lan hori egiten, funtzio antioxidatzaile on bat. Orduan, nik hortarako erromerua bietarako ongi ikusten dute egoki. Oso ondo, Garbine, ondo iruditzen bazain gaurkoa onarte, mentxe utziko dinagu, gogorarazi idatzi nahi badiguzue mendabikoitza abilduargia.eu helbidera bidaltzeko zuen mezuak, eta gu hemendik 2 astera, astelenean, iluntzeko 8 argia.eusen, eta bizi baratzea atarietan. Urren arte. Urren arte, Garbine, ondo izan. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.